Seaskako 5. kolegioko lanek martxa honean aitzina jarraitzen dute, lakutik gertu, Zuraidera doan bidean. Enpresak ari dira buru eta belarri horretan, badugu buraso talde bat ere hurbildik segitzen dituna itzinamendu guziak, eta bai, sartzerako prest izanen da, eta hori berri hona izanen da. 83 ikasle izanen ditugu sartze egunean, hor abiatuko dutenak, beraz kolegioko ibilbide berri hori. Azken 3 urteetan herri urratsekin lorturiko dirua kolegio hau finantzatzera bideratu da batik bat. Orain artean, 4 kolegio ditu Seaskak, Larzabaleko Maneserdu Zaintzi kolegioa, Nafarroa berean, eta 3 Lapurdin, Kanboko Salvador kolegioa, Ziburuko Piarres Larzabal eta Baionako Estitxu Robles kolegioa. Baina 4ak ikaslez gainezka daude eta senperen ireki asmo duten kolegioarekin eskaintza handitzea dute helburu. Azken urteetan, azken hamarkada hontan, gorakada handiak ukan ditugu lehen mailetan. Eta lehen mailetako aur guzi horiek handitu dira pixkanaka, eta gaur egun ez genuen tokirik ginituen 4 kolegioetan aur guzi horiek aterbetzeko. Ziburuko kolegioa bereziki gainezka zegoen azken urteetan, eta berdinoen espazio hori bai gaur egun kolegioan diren aur guzientzat, eta bai ondoko urte hurbil horietan kolegioetarat iritsiko diren ikasle guziendako. Baina herri urratsen dirua ez da aski Seaskaren proiektu guztiendako. Berritugu finantzamendu handiak, bai eraikuntzentarako, hor baita pundu beltza, baina baita ere ibilmoldearen dako, eta bai ere ditugun proiektu guzien dako. Herri urratseko diru guzia eraikuntzetara badoa, ez da eskizaren kolegioaren dako, berritugu oraindik partaide gehiago. Ari gira instituzioan itzulia egiten ere, karrekan ginen ere, errateko hizkuntza politika ez dela behar den bezala dotatua. Badakigu Euskararen erakunde publikoa, azken 6 urteetan aurrekontu berberarekin ibilki dela. Guk Euskararen erakunde publikotik biltzen dugun dirua, azken 10 urteetan ez da aldatu. 400.000 euro eskuratzen ditugu finantzak eta publikoen bidez, eta hori jadanik ezen aski garaian, eta gaur ere ez da aski gure etorkizuna eta gure garapena sigurtatzeko. Eta garapen horretan gainera, lizeoa ere jomugan. Lizeoan jadanik aurten izan dugu sekolako gorakada, 400 ikasletik 450 pasagira bat batean. Badakigu, emandik urte batzuetarat, beste irtemede batzu atxamarko ditugula. Lekuan bertean handitu edo beste gune bat ideki. Gogoeta idekia da, eta ari gira bai egoitzari buruz, baita ere lizeoaren edukiari buruz. Badakigu liseo hortan edeki ginoen sail teknologiko bat eta sail profesional bat, baina opzio gutxirekin, bikaso horietan, badakigu baditugula ikasle batzu, ez dutena lizeoan txegitzen, profesionalki beste autu batzu egiten baitituzte, eta autu horiek gaur egun ez dituzte euskaraz. Beraz, ari gira gogoetatzen, nahi bali madugu Ipar Euskal Herrian edo zoin arlotan gazte batek euskaraz ukanditzan berdiren gaitasun guziak lan egiteko, berdugu ere lizeoaren edukia gogoetatu. Igandean itzordua Urratsak Zubi Lelopean.